ohiko osoko bilkurari eta bilkurako gai ordenekin hasi aurretik bai eskusatzea Ibal-Landa zinegotziaren eta Izaro Gorostidi zinegotziaren falta, kasu honetan arrazoi medikoengatik, azken kasu honetan ez dakite eta Ibal-Landaren kasuan arazo pertsonalengatik, arrazoi pertsonalengatik. Hau ezan da, hasiera emango diogu bilkurari eta lehenengo puntua izango litzateke uztailaren 17ko udal bilkuraren akta onartzea. Zer balego esateko, bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, aho batez onartzen da. Bigarren puntua kasu honetan da Urduliz eta Plentziako udalaren arteko lankidetza hitzarmena, kasu honetan Gallartone bidea izeneko lanbidearen zatiaren asfaltoa konpontzeko. Kasu honetan Urduliz eta Urdulizeko eremuan hor Plentziako ordigunitik kanpo badago Kukutze auzoa, Urdulizeko udalak aprobetxatu izan du bertan dituen bideak asfaltatzeko eta hor badago gure eremu txiki bat eta orduan lankidetza hitzarmen bat sinatu behar da hori nolabait regulatzeko eta Urdulizeri dagokion ordainketa egiteko. Zentzu horretan eskertzea Urdulizeko udalak egin duen lana, daukagu aurretik beste aurrekari bat, izan zela Areatzakalea Gorlizekin jorratu zen lankidetza hitzarmena, eta honen antzeko izan da, baina kasu honetan Urdulizeko udalak eraman du aurrera bai lizitazioa zein lanak. Eta hori izango litzateke ez dakitzeo zer dagoen esateko, bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez onartzen da. Hirugarren puntuan, kasu honetan da, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Plentziako udalen arteko lankidetza hitzarmena onartzea, kasu honetan, Txipi auzoan BI 21-22 errepidearen elkargunea hobetzeko lanak egiteko, hau da, metro inguruaren reurbanizazioa. Dakigunez, hau da, bidearen amaieran edo amaiera gertuago egon daiteke, da kontu bat luzea izan dena, hainbat agintaldi zeharkatu dituena, zentzu horretan eskertzea agintaldiz, honetan lanean egon diren alderdi politiko desberdinetako kideei, ze eurei esker ere, hau gaur posible da. Baita eskertzea beste garai batzuetan, ere hor eskolako hanpak egin zituen mobilizazioak ezkatzeko, kasu honetan, elkargune hau da, metro ingurua urbanizatzeko obrak egiteko eskaria bat zeukaten, eskolako bidea delako, eta bakigu zein den herriaren sarreraren egoera hori. Momentu honetan orain sinatuko genuke Bizkaiko Foru Aldundiarekin hitzarmena, non Plentziako udalak 1.000.000 ordainduko luke, eta Bizkaiko Foru Aldundiak beste 1.000.000. Hau behin sinatuta, aurreikuspenak dira maiatza 2026ko maiatzean hastea obrak. Egia da, aurreikuspenak direla, ondoren diputazioan onartu behar da proiektua eta eurak lizitatuko dute. Orduan, bitartean beste tramite batzuk egin behar dira, baina nolabait ja ongo ginateke obra ejekutatzeko bidearen amaieran. Besterik gabe, zeo zer badago ezateko. Eta, mila esker, hau ezan da, hitzarmenean ere aurreikusten da, bi pertsona izendatzea, udaletzaren aldetik, honen jarraipena egiteko diputazioarekin batera. Kasu honetan, izendatuko genuke udal arkitektoa eta hirigintzako zinegotzia, kasu honetan neunik alkatea. Hala ere, horrelako bilerak egiten direnean, guk eskatu benion, diputazioari ere gainontzeko alderdi politikoak egon alizatea, eta dakizuenez, gonbidapenak
heleraziko dizuegu, beste batzuetan egin izan dugun moduan, eta diputazioarekin izan ditugun bestelako bileretan egiten dugun moduan. Baina, momentu honetan izango zen hitzarmena onartzea eta baita izendatzea bi pertsona hauek. Zeo zer badago? Bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, aho batez onartzen da. Laugarren puntuan, kasu honetan da, Zaratzagako sarbidean egiten ari den obra proiektuaren aldaketa batzuk onartzea. Obra proiektuan, behin betiko obra proiektuan, bazegoen akatz bat, kasu honetan partzela txiki bati zegokionez, kasu honetan partzela txiki bat agertzen zen, ezan agertzen espropiatu behar zala, orduan aldaketa hori onartu behar dugu, da espropiazio txiki bat, baina eragiten duena bide osoaren obran, eta nolabait obra izateko nolabaiteko orokortasun integral bat. Behin hori onartua, Bizkaiko Foru Aldundiaren desjabetze zerbitzuarekin, aurrera emango ziren desjabetzeak, obraren erritmoa ez da aldatu, baina hau gasatu behar dugu obra bukatu alizateko. Guk galdetu gendun, hau ohikoa zen horrelako proiektutan, horrelako tamainako proiektutan, eta zen ziguten bai, ohikoa zala. Eta, ez orionez, ohartu gara denborarekin, eta ez obraren amaieran, ze bitartean obra gauzatu izango da, eta helduko gara ere epeetan. Ez dakit zeo zer dagoen esateko. Bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, aho batez onartzen da. Eta 5. eta 9. edo 8. puntu artean bozkatuko dugu banan, baina pixkat emongo dut guztiaren azalpena, beste batzuetan egin izan dugun moduan, horrelako puntuetan, ze antzeko puntuak dira, eta gaur ona ekartzen duguna 5. eta 8. 8. puntura da, erregulatzea udal instalazioen lagapena. Lega aldaketa batzuk egon ziren eta bere garaien egin ziren lagapen hitzarmenak gelditu dira deuseztatuta. Horregatik, abiarazi genuen prozesu bat elkarte desberdinekin egoera regularizatzeko, eta bagoaz bilkuraz bilkura hainbat elkarteekin egoera regularizatzen. Egia da, kasu honetan, prozesu bat, ikusiko dugu amaiera, eta, zentzu horretan, ere eskertzea idazkaritzatik, zein udalangileen aldetik egiten ari duten lana, hau posible egin alizateko, ze elkarte bakoitzak baeko bere espedientea, eta horren atzean badago ikuskapen lan bat, eta zentzu horretan eskertzea. Ez dakit, zeo zer dagoen esateko honen inguruan, orduan pasako ginateke bozkatzera banan, eta lehenengoa, 5. puntua izango litzateke, Plentzia futbol taldeari lagatzea Errotabarriko instalazioak. Aldeko botoak. Seigarren puntuan, kasu honetan izango litzat, seigarren puntuan, kasu honetan da, Butroi Plazentia Museo Fundazioari lagatzea eraikina, aldeko botoak. Aho batez onartzen da. 7. puntuari izango zen AEK-ari lagatzea udal espazioa, hau da, gaur egungo euskaltegia, aldeko botoak. Eta 8. puntua izango ziren Ardantzako kirol instalazioak lagatzeak Agarraldo rugby taldeari. Aldeko botoak aho batez onartzen da. Eta 9. puntua, antzeko puntu bat da, hurrengo udal bilkuran aipatu ditugun elkarteekin berdina gertatuko da, guk lehenengo onartzen dugu lagapena, eta hurrengo udal bilkuran onartzen dugu, kasu honetan, hitzarmena. Eta, kasu honetan, sortarazi giza garapenako elkartearekin, irabazi asmorik gabeko elkartearekin, kasu honetan izango litzateke lagatzea
izango litzateke lagatzea Jai Alaiko taberna. Kasu horretan, taberna eta jatetxa berriz eraikitzeko eta bertan proiektu sozial bat ireki ahal izateko, bai, Getzoko udalarekin batera zein Uribe Kostako mankomunitatearekin. Kasu honetan, kale egoeran dauden pertsonei hosteleritzako formakuntza zentro bat eraikitzeko. Eta honek beteko zituen ere taberna eta jatetzeko funtzioak. Eta hori izango litzateke 9. puntua, esakitzeo zer dagoen esateko, bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak hau batez onartzen da. 10. puntua izango litzateke uztailaren 15-eko azkenengo udal bilkuratik onartu izan diren dekretuen berri. Bale, barkat. Bale. Kasu honetan da udaletzea hor badago, salaketa kasu honetan errekurritu dute Plentziako udalak onartutako urbanizazio proiektu bat, kasu honetan ekomotorreko inguruan, eta Plentziako udalak bere burua defenditu behar du, eta kasu honetan izango zen hori onartzea. Beste batzuetan, beste epaiketa batzuekin egin den moduan. Hori da 10. puntua. Ez dakitzeo zer dagoen izateko? Bai, sí, galdera bat. En comisión yo entendí que no sabéis de qué consistía la demanda. ¿Seguís sin saber? Vale, pues ya está. Te preguntó después de la comisión al letrado de la Diputación y por el momento no tenían conocimiento. Hori da, oraindik ez daukagu berria, bakigu, kasu honetan, urbanizazio proiektua errekurritu dutela, baina ez dakigu edukia. Behin jakinda, informazioa bidaliko dizuegu. Eta hori izango litzateke. Gure burua, kasu honetan, defendatzeko aukera, onartzea, kasu honetan, diputazioek, Bizkaiko Diputazioko Foru Aldundiak eskintzen duen zerbitzua aprobetxatu, abokatuen zerbitzua aprobetxatuz. Aldeko botoak, hau batez onartzen da, eta orain bai, oraindik ez dekretuen berri emota ez litzateke izango, kasu honetan, EAJ udaltaldeak aurkeztu zuen bizikidetzaren aldeko, ertzaintzaren eta udaltzaingoen aldeko adierazpen bat, kasu honetan lagatuko diegu eurei hitza, eta kasu honetan EH Bildu udaltaldeak osoko zuzenketa bat aurkeztu du EAJ udaltaldeak aurkeztutako mozioaren aurrean, lehenengo emango diogu hitza EAJ udaltaldeari eta ondoren EH Bilduk aurkeztuako osoko zuzenketa ere irakurriko du. Bai, eskerrik asko. Gaurko osoko bilkura honetara mozio oso argi bat ekarri dugu eta planteatu dugu udaltalde guztiek zentzu honetan bateratzeko eta da elkarbizitza esan duzuen bezala defendatzea eta zalantzarik gabe ertzaintzak eta gure udaltzaingoak babestea. Zergatik, azken asteetan erasoak, mehatxuak eta seinalamenduak ikusi ditugu, polizia agenteen eta herritarrek hautatutako ordezkari publikoen aurka. Polizia etxeak erastu dituzte, kalean irainak egin, eta poliziak bere lana egitea eragozten saiatu dira. Iraganeko garai gogorrak ekartzen dizkigute gogora, eta ez ditugu berrizari bizi nahi. Elkarbizitza ez da eraikitzen, errealitate hori izilduz, ez da indarkeria gutxietxiz ere. Elkarbizitza eraikitzen da, eraso horiek salatuz eta ertzaintzak eta udaltzaingoek egunero egiten duten lana aitortuz, gu guztiok babestea. Eta gure mozioak mezu sinplea du. Alde batetik, poliziaren eta ordezkari publikoen aurkako eraso eta mehatxuak gaitzestea, gure segurtasuna bermatzen dutenen lana aitortzea, errespetua eta elkarbizitzaren oinarri dela azpimarratzea, eta ertzaintza Euskal Autogobernuaren ikur gisa eta polizia demokratiko eta hurbil baten eredua dela aldarrikatzea. Horrela, mozio hau partidista dela esaten duenak oker egiten du. Hau ez da siglen kontua, printzipioa baizik, errespetua, demokrazia
eta norbait bererana egiteagatik mehatxatua edo erasatua ez izatea. Bueno, beren gure aldetik argi eta garbi esaten dugu berriz ere, kritika legitimoa da, hori bai, baina gorrotoa ez, eta horregatik eskatzen dugu osoko bilkuran babesa emotea mozio oneri, eta mozioa hurrengoa da. Mozioa, kasu honetan, sarrera euskeraz egin dudanez, hau bestea gazteraz egingo dugu. La moción es una declaración de en favor a la convivencia y en defensa a la Ertzaintza y a las policías municipales. La convivencia y la seguridad de la ciudadanía son pilares básicos de una sociedad democrática. La Ertzaintza y las policías locales, el conjunto de las policías vascas, son un elemento central para garantizar la seguridad de la ciudadanía y el cumplimiento de las leyes. Como ciudadanos y conciudadanos vascos realizan su labor desde la cercanía hacia el pueblo que protegen, cumpliendo los estándares democráticos de las sociedades occidentales. Las instituciones deben apoyar y poner en valor el trabajo que tanto la Ertzaintza como las policías municipales realizan cada día en nuestra sociedad. Sin embargo, a lo largo de las últimas semanas, en los distintos territorios históricos de la Comunidad Autónoma de Euskadi, se han producido muy graves ataques y señalamientos contra distintas policías municipales y en contra de la Ertzaintza por hacer su trabajo, llegando incluso a atacar dependencias policiales o imposibilitar que se lleven a cabo actuaciones por parte de las policías vascas. Asimismo, ha habido muy graves señalamientos y amenazas contra representantes públicos que realizan sus labores gubernamentales por elección de la ciudadanía. Son actos que recuerdan a tiempos pasados. El conjunto de las instituciones y las y los responsables públicos deben denunciar y condenar estas acciones y no ampararlas para que no se repitan. Por ello, el Ayuntamiento de Plentzia, atendiendo a los principios de una cultura democrática y de una convivencia basada en el respeto, propone condenar los ataques, señalamientos y actos violentos contra la Ertzaintza, las policías municipales y los representantes públicos, reconocer la imprescindible labor que tanto la Ertzaintza como las policías municipales realizan para proteger a la ciudadanía y expresar el total apoyo al trabajo que desempeñan, llamar a poner fin a las conductas violentas y amenazantes contra la Ertzaintza, las policías municipales y los representantes públicos, con el fin de garantizar la convivencia basada en el respeto, y finalmente afirmar que la Ertzaintza es un exponente del autogobierno vasco y modelo de policía cercana y democrática. Vale, mila esker. Lehenengo bozkatu behar dugu eurena, edo nola oseko zuzenketa aurkeztu dugu, kasu honetan, irakurriko dugu gurea. Azken asteotan Euskal Herriko hainbat tokitan zenbat erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak handitu dituztenak. Udal hau ez dator bat jarduteko modu horiekin, eta uste dugu modu egokian baztertu behar direla. Asolagabekeria eta gehiagizko jardun interesatua saiestuz. Ildo horretan, udal honek gaitzezi egiten ditu gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politiko osoak kriminalizatzeko bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar poliziarekiko edo horiek zuzentzen dituztenekiko ezin egon edo zalantza adierazpen oro eraso onarteznientzat interpretatzen den automatikoki, eta hori printzipio demokratikoen aurkakoa da. Poliziak idegoen jarduera kritikatzea, hain funtzionamendu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako eraso. Bizikidetzaren aurka egiten duena disentziorako espazio oro iztea da. Erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzestapen balioa ustaltzea. Gertakari horiek neurrigabekeri dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizikalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak islaratzen dira. Osakidetzaren endekaetza, etxe bizitza larrialdia, zaintza krisia edo desproportzionaltutzat jotako polizia interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkauteko Akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisio eman berri du, barne erresistentziarekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistemak egiturazko berrikuspena behar duela. Horregatik guztiagatik, Plentzako udaleko plenoak honako hau adosten du. Bat, erakundeekiko errespetuaren edo adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren mugak gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea. Bi, kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretarako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Hiru, berrestea kritikarako eskubidea, baita polizia indarkekiko ere, edozein demokrazia osasungarrien muinaren parte dela, eta ezin dela murriztu edo deslegimitatu.
Lau, Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala. Gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta 5, indar politiko guztiei dei egitea eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dienten egiturazko arazoetan zentratzera. Ana nola, osasun publikoa, etxebizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua. Boskatzera pasako ginateke. Bai gura dugu zeo zer esan, EH Bilduk proposatako testuaren inguruan. Bueno, kasu honetan EAJ PNUtik gogoratu nahi dugu azken asteetan, eta berriz ere ildo hartuz, esan dugunez, Euskadin ertzaintza eta udaltzaingoak eraso fisikoen aurrean agertu dela, irainen, mehatzuen eta gorrotozko erasoak jomuga izan direla, edo hori uste dugu. Hori errealitatea da. Horrek direz gertakariak eta ordezkari publiko garen aldetik gure bete beharra hori salatzea dela uste dugu, atzakirik gabe. Gaur EH Bilduk aurkeztutako mozio honetan, lehenik eta behin esan bezala korro bitartez ikusi genuen tekstua plentziarako prest ez zegoela edo zirudela, nahiz eta bertan plentziako udalako inolako menziorik ez zegoelako eta ez genekien benetan plentziarako zenik edo ez. Baina, gero ja bai aitortu zenuten, bai hori zuzenduko zenutela eta bertan geratu da, ezta. Bestetik mozioak ikusten dugu 5 akatz larrien aurrean uzten gaituela. Lehenengoa, indarkeria eskutatzen duela. Neurrigabe handitua daudela dio testu honek, baina ez du aitortzen euskal polizien aurkako gorrotozko dimentzioa. Bigarrena, ikuspegi ideologikoa eskutatzen du ere. Demokrazia defendatzen duen itxurapean, ertzaintzaren eta udaltzaingoen zilegitasuna zalantzan jartzen du. Hirugarren puntu baten, kritika eta gorrotoa nahazten ditu testu hau. Polizia kritikatzea zilegi da, baina irainak, mehatzuak eta erasoak ez dira protesta legitimoa. Laugarrenetik, besteak instrumentalizatzea leporatzen du, baina berak gauza bera egiten du. Poliziarekiko gorrotoa iritzi gisa aurkeztuz, diskurtso politiko baten mesedetan erabiltzen du. Eta azkenengo 5. puntuan, keinu politiko bat da, kezkak desbideratzeko. Ertzaintzaren aurkako erasoak 2. mailan uzten ditu, eta eztabaida osasunean, etxebizitzan edo zaintzan jartzen du. Gai horiek garrantzitsuak dira, egia da, baina gaur hemen beste gai bat ari gara eztabaidatzen. Euskal poliziaren aurkako gorrotoa. Eta hori da guk mahai gaineratzen duguna. Azken batean, mozio hau ez da demokraziaren ariketa. Segurtasuna bermatzen dutenen aurkako jasarpena justifikatzeko saiakera baizik. Gorrotoa da, uniforme bat enamarteagatik iraintzea edo erasotzea ez da adierazpen askatasuna. Gorrotoa baizik. Eta gorroto horrek elkar bizitza apurtu egiten du. EAJ PNV-tik argi esaten dugu, eta esan dugu askotan ere, kritika legitimoa defendatzen dugu, baina ez dugu inoiz oinartuko gorrotoa eta indarkeria inolako hitzetan, ertzaintzaren eta udaltzaingoaren aurka ere ez. Horregatik eskatzen dugu botoa, gure mozioaren alde emotea, gure herritarren segurtasuna eta elkar bizitza defendatzen dituen mozioa baita. Eskerrik asko. Bai. Nik erantzungo dut, inondik inora da EH Bilduren apustua gorrotoa zabaltzea. Inondik inora, are gehiago. Nola zabalduko dugu gorrotoan, iraita ertzaintza izan da. Hori hor mahai gainean dago. Demokraziaren oinarriak dira kritikarako eta autokritikarako gaitasuna izatea eta hortarako bideak irekitzea. Ezin duguna da, ateak itzi eta ateak itzi eta ateak itzi eta mozio honen aurrean dagoena da, ezin zaio ertzaintzari inongo kritikarik egin. Y es un cierre de filas. Es un cierre de filas ante lo que ha pasado con las oposiciones de la Ertzaina, ante las filtraciones de las oposiciones de la Ertzaina, ante la dimisión de toda la dirección de Arkaute, ante los excesos policiales que ha habido, porque a ver, los hay. Eta elkarbizitza
elkarbizitza ez da inoiz eraikiko desjabetzeak dauden bitartean, eta desjabetze horiek modu oso bortitzean egiten duten bitartean. Elkarbizitza ez da egongo Tolosako inauterietan, parranda egoera batean dauden gazte batzuk, gazte bat bere begia galtzen duenean. Hor ez da egongo elkarbizitza, eta horretaz hitz egiteko prest gaude. Baita gaude prest hitz egiteko poliziaren aurka egon diren jarreren inguruan. Ez daukagu inongo eragozpenik. Eta hor bat dago eztabaida bat, sakoneko eztabaida bat da. Gaur egun ze polizi eredu daukagun. Gaur egun ze polizi eredu daukagun. Eta hau oso larria da. Ez da gertatzen ari bakarrik, Euskal Herrian. Hau da, egoera, joera bat, Europa mailako joera bat. Eta artikulo zientifikoak hartzen badira, polizian inguruko artikulo zientifikoak ikusiko dugu nola, indar polizialetan Europa mailan, adibidez, ultraeskuinak daukan indarra oso handia da. Eta zoritzarrez, ertzaintzan gaur egun, badago horren presentzia, eta baude horrelako sindikatuak, eta baude horrelako joerak. Hori gertatzen ari da. Horrek esan nahi du guztiak horrela direla ez, baina goazen berrikustera eredua. Eta hori izan da, kasu honetan, guk aurkezten dugun mozioa. Bai, beste herri batzuetan aurkeztu dugu, zuek aurkeztu zuen moduan. Onartzen dugu, zuek hau aurkeztu zue, guk beste bat aurkezten du. Besterik gabe. Honetan gaude. Eta uste dugu, eta guk Osakidetza kritikatzen dugunean, edo Osakidetzako eredua kritikatzen dugunean, ez gaude kritikatzen Osakidetzako medikua. Gauditze egiten osasun sistemaz eta ereduaz. Kasu honetan, berdina ezaten dugu. Hau da, nik uste dut hor beste eztabaida sakon bat behar dela, tokian toki ere, gure herrian ere, eztabaida bat behar dela, eztabaida sakon bat, honen inguruan, hasita hiritartasun ordenantzatik, eta hasita zail horri dagozkion eginkizunetatik, uste dut, eztabaida sakon bat dela, auzokideen eta auzo bileretan, adibidez, honen berri jasotzen dugu. Uste dugu, pixkat prisma eta ikuspegi demokratiko batetik, ere, bestelako eredu batzuetara jo behar dugula. Baina horretarako, ateak iztea eztabaidari eta egitea defentsa irmo bat, bai eramaten gaituela beste garai batzuetako posizio politikoetara. Gaur egun, zorionez, ez gauden posizio politiko batzuetan eta testuinguruan, zorionez. Bakarrik gauza bat aipatzearren, egin duzun errealitatearen edo interpretazioen diskurtsoa, azken finean, prismaren puntu bat bakarrik da, eta gure aldetik nahi duguna da, kasu honetan, udalbaltza honetara ekartzea, beste prisma ezberdin bat. Zuk azaldu egin duzuna, oso legitimoa da, eta posiblemente ikuspuntu hori kalean badago, edo existitzen da, baina beste pertsona askok, beste modu batera hartu egiten dute gertakari honek. Quiero decir que con todo lo que has expresado, y que es defendible absolutamente, lo que queremos demostrar es que también hay una parte de la sociedad que no opina con el mismo discurso que acabas de mencionar, y que lo que hemos venido es a representar también a esas personas que en la calle, en este municipio o en otros municipios de Euskadi, les está afectando o les hace pensar esto que viene en nuestra moción. Por lo tanto, no existe solo una forma de ver la ciudadanía, sino que muchas, y nosotros hemos traído una visión más. Eskerrik asko. Bai, normala denez, kalean, jendartean, ikuspegi desberdinak egongo dira eta prisma ezberdinak, eta jakin badakigu, danak ez dutela konpartituko gure irakurketa, edo zuen irakurketa, edo beste batzuk egin alduten irakurketa hori normala da. Eta ulertzen dugu, eta errespetatzen dugu. Besterik gabe, boskatzera pasako ginateke, kasu honetan boskatuko genuke lehenengo EAJ udaltaldearen mozioa, eta bigarrenik EH Bilduk aurkezten duen osoko zuzenketa. EAJaren mozioa onartzearen aldeko botoak, abstentzioak, kontrako botoak, ez da onartzen aldeko 2 botoekin, 2 abstentzioekin eta kontrako 5 botoekin. EH Bilduk aurkeztutako, udaltaldeak aurkeztutako mozioaren aldeko botoak, kontrako botoak,
Abstentzioak onartzen da aldeko 5 botoekin, kontrako 2 botoekin eta 2 abstentzioekin. Eta hau ezan da, pasako ginateke 12. puntura, eta kasu honetan izango litzateke, lehen aurreratu egin naiz, eta Kristinak adierazi dit, izango litzateke onartzea azkenengo osoko bilkuratik ona, kasu honetan, ustailaren 17-tik, ustailaren 7-tik, irailaren 17 bitarteko dekretuen berri emotea, ez dakit galderarik dagoen, nola berri emotean, bakarrik emoten den honen berri, galde eskarietara pasako ginateke, bale, barkatu. Kasu honetan, eta gaur Kristinak adiera idazkariak bidali izan digunez, azken osoko bilkuran, kasu honetan, onartu izan genuen, ordenantza baten aldaketan, kasu honetan, EAJak PNVk udaltaldeak proposatu zuen, kotze elektrikoen kasuan euneko obariak izatea, eta hori dijoa arau foralaren kontra hortaz. Hori aldatu behar dugu, eta kasu honetan gelituko litzateke euneko 95-ean. Baina hori onartu alizateko, kasu honetan pasatu behar dugu berriz plenotik, bozkatuko genuke plenotik pasatzea, eta aldaketa txiki hori txertatzea, gero ordenantza boletinera pasatzeko, eta indarrean sartzeko. Egia da, kasu honetan, dakizuenez, kasu honetan ez dago kontu hartzailea momentu honetan, zoritzarrez, eta kontu hauek berak ikuskatzen ditu, orduan, eskerrak kasu honetan idazkaria ere, honen, eta udalangile batzuk honetaso hartu zirela, boletinera bidale aurretik, eta hori izango litzateke, ez dakitzeo zer dagoen esateko. Lehenengo bozkatuko genuke sartzea plenoan honetan, eta gero bozkatuko genuke aldaketa. Aldeko botoak onartzen da plenoan sartzea, hau batez, eta 2. puntua izango litzateke bozkatzea aldaketa hori. Hau da, euneko 95-eko obariak izatea. Aldeko botoak, hau batez, onartzen da, eta 3. puntuak azonetan galdezkariak izango ziren. 14. puntuaz ez zertatu dugu beste puntu bat, baina ez dakit galderarik bale, bai. En el edificio del ayuntamiento habéis limpiado por la parte de atrás las pintadas que había. La pregunta es, ¿cuál es la razón por la que no se ha limpiado el lado donde está la Artxainetxea? Que es, me imagino que no lo sé, tampoco la pregunta es, me imagino, el edificio es municipal y está cedido seguramente. Entonces, preguntar cuál es la razón que ese lateral no se ha limpiado y sí la parte trasera. Kasu honetan, guk eman genion agindua garbiketa zerbitzuari pareta garbitzeko, kasu honetan, udal eraikina da, eta eraikin publiko bat da, eman genion agindua, eta ikusiko duzuenez, ere, margoketa dago, oso margoketa handia da, eta margoketa dago ez da iei ikusten. Hasi ziren txorreoa egiten, eta horrek eragin izan altzuen, kasu honetan, harria kentzeko. Osea, kentzen zuen harria, txorreo bidez kenduta margoketa. Orduan, garbiketa zerbitzuak badeko margoa, baina zukan margo nahiko hori garbitzeko, orduan eskatu genion, garbiketa zerbitzuari margoa erkartzeko, eta horren zain gaude. Adibidez, izan zuten aukera garbitzeko ibiltokian dauden ezerlekuak, beste gauza batzuk garbitu izan dira. Udaletzean ez da garbitu besterik, gero garbitu da frontoikoa, baina udaletzean ez da, udaletzeko eraikinean ez da garbitu besterik. Eta ez zeukaten ez margo nahiko, daude itzoiten margoa ekartzea. Eta horren zain gaude, eta hainbatetan eskatu izan diogu ja garbiketetako zerbitzua arduratzen den enpresari ekartzeko margoa euren lana egin alizateko. Noiz, dakizu? Horren zain gaude. Egia da, insistitu dugula hainbatetan, eta horren zain gaude fiskalizatzen
egin behar duten lana egiten dutela. Otro ruego. Las fiestas de Andramari de Gorliz. Todos los años, como bien sabéis, las fiestas, los que vivimos en esa zona, tanto Andramari como Cuchecada, evidentemente bastante suciedad tenemos, como suele pasar en todas las fiestas. Yo pregunté, porque como bien sabéis, vivo por allí, supuestamente el año pasado limpiaba Gorliz, no limpió Gorliz y este año menos todavía. Entonces yo sí rogaría que para el año que viene se tome en cuenta de un refuerzo de la limpieza en esa zona, porque realmente si no llueve la semana suele ser bastante catastrófica, como sabéis, cuando pasan las fiestas. Entonces mi ruego sería que para el año que viene en limpieza de fiestas se tome en cuenta un refuerzo para las fiestas de Andramari. Kasu honetan, guk Gorlizko udaletzeari bidali genion ekainaren 15ean, zein gainontzeko zerbitzuei, koordinatzeko jaiak eta dauden ekimen guztiak, ekainaren lehenengo 15aldian bidali genien danei, bai Gorlizko udalari, zein garbiketako enpresari, zein garbikerreri, zein plastikoa arduratzen den, edukiontzieta arduratzen den enpresari, bidali genien, eta gero jaietako garbiketa arduratzen direnei, kronograma bat, lanketa bat, eta Gorlizko udalaren partetik jaso genuen aldeko mezua. Jaiak hasi baino lehen, uztailaren 30ean errepikatu genien. Oie, mesedez, arduratu kasu honetan ze zuen jaiek kriston eragina daukate inguruko auzokideengan eta garbiketan, eta zuek baituzue, gainera, dituzue, kasu honetan jaietarako kontratatzen dituzuen zerbitzuak eta makinaria eta guzea, jaietako garbiketa bat, baitu bestelako ohiko tresnak, eta baino gehiago, osea, baliabide gehiago behar dira, eta hori eskatu genien. Kasu honetan, esan ziguten holan izango zela, eta hala ere gure garbiketako zerbitzuei beti izan diegu Andramariko jaiak hasten diren bitartean hasteko garbiketa hortik eta ikuskatzeko. Jakin badakigu, zuk aipatu duzuna, eta aurrek urtean bai egon zela zoritzarrez justu Andramariko jaietan herri zituzten edukiontzi batzuk. Orduan, gure garbiketa zerbitzua egon zen larun bat goiz osoa konpontzen, kasu honetan, Carrefour inguruko eremua. Hori izan zen aurrek urtean, baina bai eskatu genien, bai larun batean, bai igandean, zein astelenean, hortik pasatzeko ditugun baliabidekin. Baliabide horiek egia da, ez daukatela gaitasunik Andramari bezalako jai batzuei aurre egiteko. Eta behintzat hobetzeko zonaldea, eta horregatik Gorlizeri eskatzen diogu, Gorlizek baitu kontratatuta horrelako zerbitzuak eta da kale bat garbitzen. Azalpena emonda, gero, Gorlizek bete duen edo ez, argi dago ezetz, eta komunikazioa zuzena daukagu haiekin eta hau trasladatuko diegu. Eskerrik asko. Una pregunta en cuanto a la plaza de la iglesia, con el cambio que se ha hecho de las direcciones, ¿vale? Que en un principio era, esas reuniones que se hicieron con los vecinos, ¿no? Que al final se llegó a esa conclusión, ¿no? Era lo que mejor se acordó con ellos, por decirlo bien definido. Yo solo tengo un comentario. En la parte que pasa por delante del Gorange, que hay una señalización que es de doble dirección, o sea, que se pueden coincidir dos coches. Muchas veces durante este verano lo que ha pasado es que la gente se ha subido encima del acero. Entonces, yo no sé si pero no era gente de Plencha, sino era gente que venía de donde fuera, subía arriba, se metía hasta que está cortado y luego daban la vuelta y cruzaban y uno para arriba, otro abajo. Entonces, yo creo que al final, no sé si igual la opción, es una opinión que tenemos de la JPNV, que en vez de que sea esa señal de ida y vuelta, igual debería ser, es una opción, prohibido, pero solo para que pasen los vecinos, para que la gente que viene de fuera, que no conoce el pueblo y que sube a la iglesia, porque
Bueno, también sabemos que tampoco ven las caravanas el cartel que hay abajo, pero eso ya es otra historia. Pero bueno, la gente que igual sube a curiosear, a cuscusear por el pueblo, sube hasta arriba y van ahí porque, bueno, está el camino cortado, pero igual hay algo. Y resulta que ha pasado más de una vez. Entonces, bueno, no sé si será una opción, pero bueno, un poco para que lo penséis, sobre todo porque al final la acera va sufriendo. Arrazoia duzu eta horren berri badaukagu eta oraintxe bertan bidali diegu zuen udaltaldeari, kasu zuen udaltaldeko bozeramaileari, kasu honetan begiratzen gauden seinaleak, seinalizazioa. Horretan egon gara lanean, ja abuztuan zehar, kasu honetan, aurretik egon ginen ja seinaleak egiten duen enpresa batekin, pixkat beste kontu batzuk ere zuzentzeko, hor beste kontu batzuk agertzen dira, eta zuzenketa batzuk egiteko. Egia da, hor prozesu bat egin zela, kale horiek konplexuak dira, adibidez, Portaletako auzokideek eskertzen dute, lehen Portaletan olako egoerak bizitzen zituzten, baina orain erasoa sortarazten da, zuk aipatu duzun kalean. Orduan aurre ikusi duguna da, ez bakarrik auzokideak, baizik eta baimendutakoak. Eta kasu honetan Goienkale parean ja seinale bat ere jartzea, non bideratzen dugun jendea, erratzen den jendea, ze askotan gorarte igotzen den jendea, erratuta igotzen da, ze Google Maps erabiltzen baduzu eta jartzen baduzu plentzia, eramaten dizu plazaren erdigunera, zoritzarrez. Jartzen baduzu soilik plentzia, hori konprobatuta dago. Orduan, behin Goienkalera helduta Patzi eremura, nolabait, Mentzaka eta Goienkale arteko eremu hortara, izango litzateke seinale bat jartzea, non baimenduak izan ezik eta bideratzea ja jendea ateratzeko Goienkaletik Andramari bidera. Hori da, bidali dizu eguna, hori da neurri bat, gero beste neurri bat izan behar da, arbidea aldapan daukagun seinalea ere ikusgarriago jartzea, zez da ikusten dago zuaitzen artean, eta aspaldin, eta egia da ez dela ikusten. Eta hori pixkat badaude lantzen udaltzaingoarekin, eta kasu honetan seinaleak sortzen dituen enpresa batekin. Vale, mil esker. En Fiestas de Plentzia, el día 1, si no mal recuerdo, se le hizo el homenaje al médico que se jubilaba. Por cierto, mi médico. No sé, nos hubiera gustado haber tenido información de que se iba a hacer ese homenaje. Yo sí que estuve porque casualidad estaba en la calle, como suele ser habitual en mis fiestas, pero me sorprendió que no teníamos ningún tipo de información. Entonces, bueno, sí que rogaría que sí, quiero decirte porque sí que ha sido un médico que, bueno, pues que los que le hemos tenido le hemos querido y luego se ha involucrado mucho en cosas del pueblo. De hecho, estoy segura que quiere mucho Plentzia, entonces, bueno, a mí me dio pena no estar informada. Lo cierto sí que estuve en el homenaje porque, bueno, porque casualidad me pilló ahí, ¿vale? Entonces, rogaría que bueno, para esas cosas tener un poquitín más de cuidado. Eskerrik asko. Bitzu, ez dakite ni orain jaz du gogoratzen, ze jaietan gaudenean murgilduta ere, ibiltzen gara 11 kontuetara, holan izan ez bada, onartzen dugu kritika eta zentzu horretan barkamena eskatzea, ez gonbidatzeagatik, ze dakizuenez, hainbat eta hainbat eta hainbat eta hainbat gonbidapen bidaltzen ditugu hainbat kontuetara. Eta zoritzarrez, egia da, eta nire kasu honetan nik neuk hartzen dut errore horren ardura, sentitzen dut, ze benetan zen inondik inora, inongo guztiz ahaztuta, batzutan murgilduta gauden zurrunbiloaren zurrunbilo hontan, batzutan olako gauzak eta zoritzarrez esaten dut, hazten zaizkigu. Zentzu horretan sentitzen dut. Eskertzen da. Y una pregunta. En la agenda de agosto había puesto que había Bertso Gira el 7 de agosto.
¿Sucedió algo que no estuvo o yo me lo perdí? Pero que yo creo que no, Bai, o pasó bueno. algo sin más, como a veces cuando sucede algo que no, Bai. que hay un fallo o que no aparecen por lo que sea, soléis poner la razón o algo. Sí, sí, sí. En este caso no vi la Bertso gira y no... Es que creo que ha sido un error porque hace ya casi 2 años que, bueno, zinela Gorlizekin egiten Euskal Agenda orduan jartzen dugu haien ekintza bat Pleintzako agendan eta haiek jartzen dute Pleintzako ekintza bat Gorlizko agendan eta hori zen Gorlizkoa, baina ez egon jarrita Gorliz. Ustez jartzen zuela Elizen Parantza eta hori izan zen faio, en plan, berez Gorlizeko ekitaldi bat zen. Osea, izan da errore bat, agenda bat, karo, guk jartzen dugu Gorlizko tal, baina gero maketatzerako orduan Gorlizko ez zen agertu, sentitzen dut. Hori da arrazoia. Osea, normalean hori doa Laranjaz. Gorlizeko ekitaldia doa Laranjaz, baina beti jartzen dugu Gorliz eta kasu honetan ni ere kontratu nintzen berandu, baina kontratu nintzen Gorliz falta zela. Eskerrik asko. Bestetik, galdera bat daukagu, ea, bueno, errogu bat da, izatez, ez da galdera bat. Ea, bueno, ja 2 urte eta piku pasa dira, ez, legealdi honetan, legealdi plan bat eratu zenuten, gustatuko litzaiguke jakitea, ea posible izango zen, edo ikusten duzuen posible, informe bat eratzea, non 2 urte hauetako ekintzak euren inpaktua zenbakietan albadin bada, eta aurrekontua, ejekutatu den aurrekontuaren inguruko informazioa zehazteko, bueno, informe bat eratzea posiblea ikusten duzuen edo ez. Bada galdera bat, izatez, baino errogu bat. Osa, ez esko balda erantzuna barduen errogu izango zen. Eskerrik asko. Bai, agintaldi planarei dagokionez, bai ikusi, ez daukagu inongo eragozpenik hartzeko, dagoeneko hori egiten dugu, ze puntutara arte gauzatzen ari diren, hor ezarri genituen ekintzak, hori ez daukagu inongo eragozpenik, eta gero aurrekontuei dagokionez, aurrekonten exekuzio maila hori pasatzen daude bilkura honetatik urtez urte, orduan dinot. Hori nik uste dut beste kontua da. Gero aginte plan hortan agertzen diren ekintza bakoitzaren zenbatekoak begiratzea edo ez azkenean egin daiteke. Honetan, esan dugun moduan, interbentzio mailan momentu honetan ez daukagu langilerik. Hori bauka teknikoki bestelako zailtasun batzuk, baina eta ez daukagu inongo ere eragozpenik nahi bauzue egun batean ezartzeko, 2 urte pasa dira, zertan dago puntu hau, zertan dago puntu hau, zertan dago puntu hau, zertan dago puntu hau zergaitik ez da egingo, edo, eta ere, izan daiteke ere aberasgarria nahi bauzue idatziz, edo bestela ere, ahoz. Eta nik uste dut, ahoz ere, azalpen hori ere nik uste dut aberasgarriagoa dela, ze batzutan ekintza bakoitzaren inguruan badaudela azalpen gehigarriak eta testu inguru bat. Galdera hau da alde batetik bai inpaktua eta aurrekontuaren ingurukoa da, eta gure helburua ez da bakarrik ezagutzea, hori logikamente gube horren inguruko informazioa hartu dezakegu, baizik eta helburua da hori publikoa izatea. Hau da, herritarrentzako inpaktua eta aurrekontu ejekuzioa helaraztea, bueno, ea posiblea dan egitea, eta ulertzen dugu igual momentu honetan arazo teknikoak ditugula hori iratzeko, baina bai urrengo hiletan ea posible eritzeken. Bai, guk azkenean hainbat bilera egiten ditugu herritarrekin, hainbat arloen inguruan, gobernu plana aurkeztu genuenean, herriari zabaldu genion gobernu plana, eta bilera ireki batera gonbidatu genion gobernu planaren azalpenak emoteko, eta kasu honetan ere aurre ikusten genuen, ze nola gobernu plan atera genuen 2024ko urtarrian aurre ikuspena zen 2026ko urtarrilean bestelako saio bat egitea azaltzeko zein puntutan gauden eta azalpen guztiak emoteko hori bai daukago aurre ikusita. Batzarren inguruan daukagun arazoa da, herriak 4.000 bestalde baino gehiago dituela, eta azkenean horrelako bileretara bertaratzea askotan ez dela
inkluso fizikoki posible, pertsona batzuentzako. Orduen idatzizko, memoria bat eratzea da plantzen dugun, idatziz egingo dugu, ere, registro bitartez eskatuko dugu, eta ikusten dugunez, borondatea positiboa dela, ikusten dugu, beraz, ez dugu arazorik, eskerrik asko. Osea, gu bakigu batzutan, daude modu ezberdinak jendearen gana heltzeko, no? Eta guk erabiltzen ditugu bide ezberdinak, batzutan aldizkari bat izan daiteke, gobernu planaren osalpenarekin, beste batzutan aldizkari bat, kasu honetan, hondakinekin, beste batzutan bilerak, beste batzutan kartelak portaletan, hainbat ere euskarri erabiltzen ditugu, eta aurreikuspenetan ere badago bilerak, zein aldizkari bat, non azaltzen dugun, gobernu planaren nondik norakoak eta zein puntutan gauden. Hori da, Beste galdera bat, garapen ekonomikoko datuak ikusten ditugu gero, behargintzaren inguruko plana eta horren inguruko xehetasunak eta baditugu, gaur egun gura duguna jakinda 2 urte pasata ere, eta hau martxan badoala eta ikustea zeintzuk diren herrian, martxan jarri diren garapen ekonomikorako ikuspuntu horretan, jarri diren ekintzak zeintzuk izan diren, edo adierazgarrienak, pixkat inpaktuak duten edo ez ikusteko asmoz. Hitz egin dezagun, garapen ekonomikoaren inguruan, zer gagozan egiten, zeintzuk dire hurrengo hileetan zeo zer baldin badakagu plan horretan, eta zenolako inpaktua uste dugu eukingo dutela. Batik bat ikusita, ekonomia udaren amaieran behera egiten duena, eta zeintzuk izango direzen, horretarako jarriko direzen ekintzak edo planak. Bai, kasu honetan ni neuke erantzungo dut, ze azkenan behargintzako ere Susandere ordea banaiz, ezan bezala, kasu honetan guk ulertzen dugu ekonomia modu integral batean, ez bakarrik 3. sektorean oinarritua. Hau da, orain arte gure herriak izan duen sektore nagusia, eta guk daukagu plan estrategiko bat garatu dena. Kasu honetan, mankomunitate mailan, alderdi guztien, kasu honetan, babesarekin nolabait, ze alderdi guztiek heldu ginen puntu batean, oinarrizko puntu batzuetara, aurkezpena egin zen Plentziako itsas estazioan, eta kasu horretan, hor bai aipatzen zen zenolako garrantzi izango zuen, Plentziako itsas estazioak etorkizunan eskualdean izan dezaken garapen ekonomikoan. Hau holan esan da oso abstraktua dirudi. Hori kontutan izan da, guk ere udaletxetik kontratatu gendun, nolabait, azterketa bat ikusteko hori herrian zenolako aukerak izango lituzkea, aukera realak. Gauza da, txosten estrategiko batean agertzen dena, baina guazen hori lurreratzera. Hori egiteko prozesuan gaude, detzo uztailan egon zan Roscoffeko zuzendaria Plentziako itsas estazioan. Roscoff da Bretainian dagoen herri bat, non itsas estazio bat daukaten, eta horren inguruan bago transferentzia itsas estaziotik bioteknologiara bago transferentzia ekonomikoa. Orain murgilduko gara plano horretan, aukera izango duzu ere parte hartzeko, eta dagoeneko izan dezakegu, eta honen berri gehiago emango dugu, ze ez da pleno kasu honetan, baina badaude hainbat, badago enpresa bat daukana, kasu honetan, interesa Plentziara etortzeko. Ez dagoena erlazionatuta 3. sektorearekin, baina bai bioteknologiarekin. Hau oso garrantzitsua da, kontutan izan da, gure herriak barne produktu gordina herri hartzen badugu, adierazle gisa, dauka Bizkaiko udalerrien artean daukan barne produktu gordina txikien daukan herrietariko bat da. Guk uste dugu honek zeharka eragingo duela gainontzeko sektoretan, lehenengo sektorean, 2. sektorean, 3. sektorean. Bestalde, bagaude lan egiten, adibidez, Isuskitzako, osakasunetan markatu Isuskitzako ez, Lemoizko Usuriaga mendian daukagun lur ere moietan, adibidez,
lehenengo sektorea sustatzeko, hau da, aurreko pleno batean bere ganatu genituen eremu horiek, lehenengo sektorea sustatzeko plan bat bideratzeko. Hau da, orain egin behar dute azkenengo tala, eta asmoa izango litzateke berreskuratzea bertoko bazoa, eta sustatzea abeltzaintzarako eremu bat. 30 hektaria daude, eta adibidez, astelenotan daukagu Enerekin, Udalbiltzarekin, Plentziako herri lurrekin eta Lemoizko udaletxearekin bilera bat horren inguruan hitz egiteko. Pixkat izango ziren hastapenak, eta lurgaiarekin, lurgaia fundazioarekin. Eremu desberdinak batzen dira hor, daukagu lehenengo bilera bat da pixkat ikusteko, aukerak eta bar. Dira kontu txikiak, baina markatzen dute hildo bat, hildo estrategiko bat. Epe laburrean ikusiko dugu, igual gauza batzuk ez dira ikusiko, beste batzuk epe ertainan ikusiko dira, eta gero, hor badaude gure inguruko herriak. Oso garrantzitsua, ikusi dugu Mekanerrekoa, daukagu zentral nuklearraren inguruko eztabaida hor mai gainean, daukagu BIMEP, eta da, nolabait, gure asmoa da, Uribe kosta osoari, behintzat, emotea bestelako sektoren arteko oreka bat. Eta gure mugekin uste dugu horretara joan behar garela. Recibido ese mensaje, que entiendo que esa visión más a medio y largo plazo es positiva y está bien que compartas esto. Igual la pregunta no la he cerrado tanto y me quería referir a qué vamos a hacer en el corto plazo, ¿no? Este mismo año, cuáles son las acciones concretas que van a permitir, de alguna forma, pues bueno, es verdad que el verano siempre trae unos datos vinculados al tercer sector. Es cierto que nos podemos querer diferenciar y progresar a nivel de tejido económico en el futuro. Evidentemente tenemos que diversificar, pero la realidad de este municipio es que, bueno, pues tenemos un paro del julio en el que se registran 169 personas, de la cual la mayoría, el 57%, son mujeres. A mayores de 45 años son 66%, quiero decir, tenemos los mimbres que tenemos y la situación de paro que tenemos, una situación de paro en el sentido, en comparación con Euskadi, que es buena, pero no debemos cesar en cierto modo en seguir afrontando, sobre todo cuando vemos que los tejidos que más vulnerables son mujeres y mayores de 45 años. Los contratos indefinidos en verano, evidentemente, sí crecen, pero esto vamos a ver cómo en los próximos meses, como siempre, a partir de septiembre esto se complica y el 97% de la contratación es en el sector servicios. Entonces, podemos poner en marcha y estaremos y apoyaremos todo aquello que pongáis en marcha para ese medio largo plazo vinculado a terceros, a otros sectores que no sean el tercero, pero a día de hoy la realidad de Plentzia es que tenemos que afrontar una situación de desempleo vinculada y oportunidades de mercado vinculadas a este tercer sector. Por eso la pregunta iba con qué acciones concretas tenemos de aquí a diciembre, por ejemplo, para impulsar y mejorar la calidad de vida y de trabajo, en este caso, de estas mujeres y mayores de 45 años que mencionamos y que se mencionan en el informe de Behargintza, que en este caso lideráis también como institución vosotros. Vale. Kasu honetan, erantzungo ditute hainbat kontu. Batetik daukagu Plentzisop, orain arte egin dena, eta aurreko agintaldian hasi zela egiten, Plentziko merkatariaz da hostelerien elkartarekin. Baude bestelako ekintza batzuk egiten direnak urtean zehar eta kasu honetan eraginak dutenak kasu honetan 3. sektorean. Ira adibidez Plentzia Truk, merkatuak igandetan, edo Herribera adibidez iraian itxi izan zen, kasu honetan merkatariek holan eskatu zutelako, eta horrelako ekintzak zeharka eragina daukate 3. sektorean. Baina ez gara gelditzen bakarrik horretan. Orain arte, Plentziko udaletxean, ikusten genuen nola abendu inguruan betinko tratatzen zirela egoera zaugarrian zeuden pertsona batzuk brigadarako. Hori izan, sustatzen zen urtetan, sustatu izan den enplegu plan bakarra. Beti izan da, heldu ginenetik ona, beste 2 enplegu plan eraman ditugu aurrera. Hainbat, kasu honetan batzuetan gazteak kontratatuz eta beste batzuetan egoera zaugarrian dauden pertsona kontratatuz. Adibidez,
muralismoaren inguruko enplegu plana, non kontratatzen ziren adin batetik gorako pertsonak, eta egoera zaugarrian zeuden pertsonak kontratatuak izan dira. Gure asmoa da berriz eskatzea adibidez enplegu plan hori, edo Lanbide FS Pluseko ateratzen denean, oraindik ez da atera deialdia, eta adibidez gazteak kontratatzeko Lanbide FS Pluseko deialdia berriz atera da, eta berriz egin dugu behargintza bidez eskaria. Horretan gaude, eta gero ere, lehen aipatu duguna ere, adibidez, Jai Alai sortuko dugun formakuntza zentroa. Kasu honetan, kale egoeran dauden pertsonentzako formakuntza zentro bat, baina dagoena bideratuta ostelaritzara. Osea, ikusten dugunez, hildo, eta bai, epe ertainez, eta begirada luzeko argiekin, eta begirada eta argi laburrekin lanean gaude. Eskerrik asko. Eta bestetik, Euskararen inguruko batzar bat dago bihar, gustuko elegitzeuke zuen zuen udal taldeko ekintza konkretuak emaitek eta abendura, zeintzuk izango direzen, jakingo ditugu, eta azalduko dituzu, bai, imaginetan dut, baino, bai, gura dugu jakin, zein dan gaur egun Euskararen inguruko jarri diren martzako proiektuak eta ze ikusten, ea goratzen duzuenez, zean duela urte bete da piku, egon itzan berbetan, zelan instituzio bezala, transformakuntza bat egingo zala Euskararen erabileren inguruan, ez dakigu hau martzan dagoen, zenolako edaketa duen gaur egun, hainbeste zerbitzutan ez duguna bari, hori da gure konkretuki ekartzen dugun informazioa da, ez dugu hainbesterako eraldaketa ikusten zerbitzu publikoan, esan zenuten bezala. Orduen, pizkate zuen inguruko iritzia bertaratzea eskatzen dizu egon mesedez. Bai, emongo iritzia, nik uste dut egin daitezke hausnarketa desberdinak hildo desberdinetatik. Ia da, kontu batzuetan ez da aldaketa nabaritu, izan daiteke. Baina bai, esan dezakegu gaur-gaurkoz, udalbilkurak hainbat urteren ondoren ia euskaraz ospatzen direla bere osotasunean. Bai, esan dezakegu udal talde honetatik herritarrei bidaltzen zaizkien erantzunak, elebidunak direla edo elebak eta euskaraz edo euskara hutzean euskaldunen kasuan. Hori beste agintaldi batzuetan zoritxarrez ez da gertatu. Bai, esan dezakegu kreditu aldaketa baten justifikazioa euskaraz ikusi dugula. Dirudi txikikeri bat, baina hori orain arte ez da gertatu. Gauza horietan aldaketa txikiak eman dira, txikiak bezain garrantzitsuak. Beste gai batzuetan, bai, gure mugak ditugu, aurrera eraman izan dira beste ekintza batzuk, ikusi ditugu tope batera heldu garela, hori onartzen dugu, ikusten dugu badagoela testinguru soziolinguistiko bat, non benetan beldurgarria dela, eta horretan egon ginen uztailean Hego Euskal Herriko hainbat alkate Bilbon Euskararen aurkako oldarraldia salatzen, alderdi desberdinetakoak. Gero, ikusi dugu, adibidez, Euskaraldi moduko ekimena, inoiz baino inskripzio gehiago izan dituela gure herrian, baina gero autokritika egiten dugu, eta esaten dugu, bai, baina hori gero benetan nabaritu izan da kalean, gure nahiz eta inskripzio gehiago egon, gure ustez ez. Ikusten ditugu inoiz baino ume gehiago euskaraz hitz egiten kalean, edo plentzean, inoiz baino gehiago egin daiteke euskaraz kalean, eta ez dugu jarriko medaia hori, baizik eta eskertzea plentzeako euskaltzale guztiei, baina gentozen egoera ezen bat ere ona. Orduan, nahiz eta pixkat hobetu, nik uste dut,
hor gure mugak ditugu. Mugak eta aurrera jarraitu behar dugu, lortu nahi badugu normalkuntza linguistikoa. Orduan, zentzu horretan, biharko deialdia da nolabait ere, eta bihar daukagun bilera deialdia da nolabait bitzu. Bi urte hauetan hainbat kontu ikusten ditugu, aurrerapenak puntu batzuetan, beste puntu batzuetan atzera egin dugu, testuinguru orokorrean, eta beste puntu batzuetan nolabait gaude inpas batean. Orduan, udaletik bakarrik, udaletxetatik, instituzioetatik bakarrik ezin dugu, hori da adibidez ondorio bat, euskarak behar du nolabaiteko kale aktibazio potente bat, heltzen dena eremu guztietara, doana eskoletatik aratago, doana zeharkatzen duena ekonomia, zeharkatzen duena kirol elkarteak, horren gaineko datuak adibidez jaso izan ditugu Lanbide FS Plusen bidez, hor kontratatu genituen gazteen bidez, baina guzti horri aurre egiteko aktibatu behar gara, euskaltzale guztiak aktibatu behar gara, eta pizkat hori da guk egiten dugun irakurketa, eta biharko bilera da nolabait guazen hori gorpuztera, guazen herri hau aktibatzera, gero urtantak egoteko bai urtanta horiek uholde bat izateko, bai instituzioetan, bai kalean, bai kirol elkartetan, bai eskoletan, bai familietan, eta bai sektore ekonomiko desberdinetan. Kasu honetan, egin duzun balorazio horretan, aipatu duzu udalbilkurak euskaran direzelak, euskaraz izango dira, guztion artean euskaraz egiten baldin badugu, beraz, hor guztion ordezkarientzako, positiboa dela ikusten dugu, JPN-etik hori bultzatzen dugu, eta askotan ere nahaztu egiten dugu bi hizkuntzetan, edatu egin beharko dugulako bai, enbeste informazio gure herritarriei ez, baina esfortzua alde guztietik emoten dela uste dugu, eta hori positiboa da. Ez bakarri alde batetik, beraz, hori esan emango, besteok euskeraz ez bat dugu eratzen. Berriz, bestik erantzunak euskeraz eta jasotzea uste dugu, bai, gure kontribuzioa gagozala egiten, jasotzen dituzuen idazki guztiak, edo ia guztiak, egongo direz euskeraz, edo bi hizkuntzetan, eta azkenik euskaren erabilera, herriak euskeraz egiteko egiten ditugun ekintzak, horretan hor beherakada bat ikusi dugu, ekintzen inpaktuan, ekintzen zenbakiak, azfina zenbatu gauza bat da, eta beste gauza bat da, zelan edatu egiten den herrian, eta zelan ikusten den herrian euskara, eta zua ipatu duzu ez, euskararen entzumen hori eta maila hori zelan dagoen edatuta. Bestetik, gu etorri gara batipat erabilera plana mai gaineratzeko, eta udaletxeak ez bakarrik udal batzarrak, baizik eta udaletxe bezala zer egiten duen mai gainean jartzeko. Emon dituzuen erantzun ia gehienak ez dute bat egiten erabilaren planaren asmoarekin eta udaletxeak egin ditzaken hainbeste ekintzekin, eta hor dago gakoa gure ustez. Herrian egiteko proposamen guztietan ikusiko gaituzu edo egongo gara horrekin bat egingo dugu, baino zelan erabilera plana inplantatzen den udaletxean eta jaso izan genituzten kritikak ikusita, ez dugu maila egokian dagoenik. Eskerrik asko. Ni argitzea arren, inondik inora esan dut, jarri dugu gure gain medaia osoko bilkurak izatearena. Esaten dugu, zorionez gaur egun, udalbatza honek eta udalbatza guztiok gara egiten dugula euskaraz eta plenoaren ehuneko ia 85 baino gehiago askotan euskaraz da. Gaur horren adibide da. Eta gero, ez dut joko aurreko agintaldira. Baina aurreko agintaldian gertatzen zana. Alkateak herritarrei ez ziren erantzuten bi hizkuntzetan. Eta hori errealitate bat da. Erantzuten zuenean. Hori errealitate bat da. Adibidez. Gaur egun hori gertatzen da. Erabilera planean mugak ditugula, bai, onartzen dut. Eta onartzen dut, onartzen dugu, erabilera planean mugak ditugula. Asko. Hori ez dut ukatzen, baina beste gauza batzuk ere balorean jarri behar dira. Kasu horretan hori balorean jartzeko eta ez ukatzeko pasan legealdira jo behar izan duzu. Beraz,
Eskerrik asko egin duzuen esportzu. Besterik badago? Bale, hau esan da, bukatutzat emoten dugu gaurko osoko bilkura. Mila esker. Vale. Está grabando. Sigue grabando, sí, pero... Vale. Mejor que cortamos... Espera un poco.